Sailako frutagintza estazioak inausketaren inguruko jardunaldi batzuen bidez ematen dio hasiera 2013 urteari. Jardunaldiak teorikoak eta praktikoak izango dira hurrenez hurren urtarrilaren 26an eta otsailaren 2an. Bizkaiko Foru Aldundiko nekazaritza sailaren menpean dagoen 100 urtetik gorako zentro honek jende ugari bildu ohi du urtero, sasoi honetan antolatu ohi dituen jardunaldietan. Inausketaren teoria, frutarbolen inausketa, kiwiaren inausketa eta defentsa fitosanitarioa izango dira besteak beste urtarrilaren 26an landuko diren gaiak. Eta txakolina eta sagardoa upategian zelan egin, mahatxondoa zelan inausi mahastietan bertan eta defentsa fitosanitarioa besteak beste otsailaren 2ko jardunaldian. Sailako frutagintza estazioko mahatxondo eta frutarbolen inausketari buruzko jardunaldiak 23. ediziora iritsi dira aurten. 600 profesional eta afizionatu inguru bildu ziren iazko jardunaldietan. Irene Pardo nekazaritzako foru diputatuak zuzendu zuen 1903 urtetik hona eredu baserrian kokatuta dagoen zentro honetara egindako bisitaldia, instalazio eta zerbitzuak hobetzeko eta esperimentu berriak egiteko obrak amaitu eta gero.